Ikuste izan zela pixkat, Genesis kolekzio hori izan zela etapa hori esplikatu zuen bezala nire bizitzako etapa bat txar baten ondorioz sortutako, sorgatea zitzaidan kolekzio bat. Eta nik uste representatu nitula gauza pila bat, gauza txar eta on horiek, edo hartzen ditun bide ezberdin horiek, adibidez, kolekzio guztin ikustian bezala asimetria pila batekin. Zer, adibidez, ez dago prenda bat, alkandora bat, galtza bat edo, alde bat bestian iguala. Normalen pieza ezberdina pila bat azka, adibidez, galtza batek 32 pieza ezberdina azka benetan, generoan telan moztuta da honen. Eta gero ere bai, behiratzen dituen zintak oso representatibo dira nire markan. Ze iruditzen zaitiala, kolekzio hortan hasi nintzen, nire representazioa zen nire erderaz esateana biaz de eskape. Bide horiek zian, soka batetik tirakoet, igual ez da nire bidea, igual beste bat tirakoet. Adibidez, kolekzio guztin ziar ikusteia zinta pila bat. Que gero, de hecho, gehatu ia nire markako bastante elementu ikoniko bat gehatua. Ta gero ere bai, beti da gustatzen zatezkin manga buionatuk. Eta gauza holgatuk eta izatagatik, ni leheno oso handia izan itzan, orduan beti komodotasun bat bilatu nahi izan dut. Eta baitan ere diseinotan hori nahi nuen errepresentatu. Eskutan, gorputzen eta dana, pixkat holgatasun hori edo gomak eta erabilita, pixkat elastizidade hori emateizun errepresentazio bat nahi nuen. Nik uste horiek izan ziala elementu gehientxuna benetan ikusteiana detai ezberdinetan edo arropa guztin.